Mila esker Musiko Sofia ezagutarazteko aukera honengatik. Zer da Musiko Sofia? Entzuleari zuzendutako metodo bat da. Musika prozesuan 3 atal dauzkagu konpositoreak alde batetik, beraien formakuntzarekin. Dauzkagu interpreteak, zubi bat egiten dutela, konpositorearen ideiatik entzulearen arimara, eta beraiek ere badauzkate beraien ikasketak. Eta azkenik dauzkagu entzuleak, ez dutela ikasketarik, batzuk bai, baina gehiengoek ez. Askok esaten dute entzuten denean musika ez dela zergatik ulertu behar. Nik uste dut oinarrizko ideia batzuekin entzule batek asko ere hobeto entzuten duela eta hautematen duela musikaren barruan dauden mezu guzti horiek. Musiko Sofia oso metodo berria da, 1979an sortu zuen Jorge Balanek, eta ez da ezaguna, bat ere ezaguna. Bakarrik izenarengatik askotan berari gertatu zaion bezala musikoterapia esaten da, ez beste gauza bat da. Orduan, metodoa berez, atal batzuk dauzka. Entzuten da, musika entzuten da, gero ari melodikoa eramaten da. Ari melodiko hori eramaten da marren bitartez, puntuen bitartez, beste grafia batekin, eta azkenik espresatu egiten da. Gure keinuekin espresatu egiten da. Aurrekin joku musikalak egiten dira, eta hor sartu daiteke dantza, sartu daitezke gauza pila bat, antzerkia baita ere, gauza asko. Zerk erakarri ninduen ni Musiko Sofia metodoaz? Lehenengo gauza izan zen ze aukera pedagogikoak ikusten ditu nor. Alde batetik, entzutea lantzen da, baina entzutea da la escucha. Entzutea kontzentrazioa, arreta baita ere, sormena lantzen da, asko, aukera daukate beraien espresioan bakarkako espresioa edo taldeko espresioa lantzeko, aukera asko, oso kompletoa da. Eta bigarren gauza, atentzioa deitu ninduna, izan zen ze giro lasaia sortzen den. Beti ez, metodo honetan musika isiltasunetik lantzen hasten da. Eta hori oso garrantzitsua iruditzen zait. Askotan aurrek badauzkate ekintza pila bat oso motibagarriak direnak. Baina azkenean ekintza motibagarri horiekin ez bali bada beste alderdi hori, isiltasunezko alderdi hori lantzen, urduritu egiten dira, eta gure aurrak oso urduri daude. Orduan, metodo honekin baita ere, isiltasunetik lantzen da musika. Eta beste, azkeniko gauza, atentzioa deitu ninduna izan zen, formakuntzan hasi nintzenean, nire ikaskideak ez zirela musikariak, gai ziren sinfonia baten mugimendu bat, kontzertu baten mugimendu bat eramateko, bakarrik marra batzuek jarraituz, partitura bat izango balitz bezala, eta gai ziren non bukatzen ziren gaiak, horiek identifikatzeko, bukaerak identifikatzeko, gaiei izena ematen zieten, A, B, ze forma zeukan sinfonia horrek, mugimendu horrek. Orduan, nik esan non, hori nahi dut nik nire ikasleentzako, ze azken finean nire ikasleak ez dira musikariak, entzuleak baizik. Eta bueno, orain egingo duguna da adibideak. Bi adibide aukeratu ditut,
ni berez lehen hezkuntza eta bigarren hezkuntzako irakaslea naiz, eta beraiekin egiten du lana normalki, baina 5 urteko gelatan baita ere sartu naiz. Eta ekarri ditudan bi adibideak, bai 5 urteko gelatan eta bai lehen hezkuntzan erabilitakoak dira. Orduan, ikusi dezazuen adin desberdinekin baita ere musika berdina landu daitekeela. Bai eskatuko dizuet laguntza, zeren denen artean zuek aurrak izango bazinate bezala jokatuko dut, bai? Orduan bolondrezak ere eskatuko ditut. Badakit lehenengoa naizela eta giro hotzean gaudela oraindika, baina ea animatzen zeaten. Hor daukazutena da hemen dagona. Orduan, ni beti moldatzen naiz arbela batekin eta horrela egingo dut, baina ez baldin bada ondo ikusten hor gainean dago, bai? Entzungo dugu Bingeren Elizabeth Serenade. Eta entzuten dugunean, somatuko ditugu soinu oso azkarrak direnak, eta soinu azkar horiekin, hemen adierazita daude puntuekin, egingo duguna da gure aurpegian masaje bat, behatzekin masaje bat. Gero, ikusten dituzuenez marra batzuk daude. Marra urdinek adierazten dute besoaren keinua, baina eskubiko besoaren keinua. Marra berdeek ezkerraren keinua. Bat izango litzateke lehenengo eskubia, 2 ezkerra, 3 elkartzen dira, berez, horrelako keinua izango da, 4 baita ere, 5 baita ere, 6 eskubi, 7 ezker, 8 biak batera. Eta iristen gera 2 puntuetara. Musikan 2 puntuak, errepikapena. Orduan berriz gora, eta egingo genuke prozesu guztia, eta jarraituko genuke. Azkenean, dauzkagun marra gorri horiek laztanak dira. Gure aurpegia horrela egingo dugu, bai? Musika entzungo dugu eta entzuten dugun bitartean irakurri eta egingo dugu.
Landu daitezke gauza desberdinak, adibidez, puntutxoak daudenean, musika azkarra da eta kantatzeko oso zaila da. Ezinezkoa da kantatzea, baina beste keinu hauek daudenean berriz kantatu daiteke. Orduan, ez da hain azkarra, melodia nahiko lasaia da, orduan hori landu daiteke. Gustatuko litzadake bolondrez bat onera etortzea eta hurrengo pausoa erakusteko. Mila esker. Gela guztia bi taldetan egongo da, talde bat lurrean egongo da, eta bere bikotea justo buruan. Lurrean dagoena, bere eskuak bularrean jarriko ditu. Hori da. Eta egin duguna batak besteari egingo dio. Hori izango da hurrengo pausoa. Orduan, nahi balin baduzu, zuen ondokoari edo zuen aurrekoari egin diezaiokezue, bestela ikusi eta...
Horrela egingo genuke, gero beste taldeak jasoko luke. Azkenean, musika berdina entzuten dute, ez dakizen bat alditan, baina aldiro zerbait ezberdina egin behar dute. Eta barneratzen joaten dira. Ez da behar dena saio berdinean egitea, nik askotan saio batetan egindako lana errepikatzen dut handik hilabete batetara, 2 astetara, eta gogoratzen dira. Orduan gogoratzen direnean, berehala jartzen dira ja bikoteka, eta nahi dute beraien masajea jaso. Bigarren adibidea, izango da Schuberten obra batena. Pastel bat egingo dugu. Pastel horretan, hemen dauzkazue pausoak. Pauso bat da, marrazki berdea, eta pastela egiteko egin behar dena da, irina irindu, lehenengo gauza. Orduan, irina irinduko dugu. Horrela. Gero, masari bueltak eman behar zaizkio. Orduan, masari bueltak emango dizkiogu beltzarekin. Eta izango da, era honetara. Pastela egiten dugunean dekoratu behar da noski. Eta pintzel bat erabiliko dugu dekoratzeko. Pintzel hori gorriz adierazita dago, bat zenbakia, 2 zenbakia eskubiarekin baita ere beraka, ezkerrarekin 3 zenbakia, eta 4 zenbakia beraka ezkerrarekin baita ere. Eta azkenik, eskuak astindu behar ditugu, daukagun pastelaren zatiekin eta astinduko ditugu. Horrela, bale? Urdinarekin. Entzungo ditugu zati guztiak eta, denok batera ingo dugu. Esan beharra daukat, lan hau ez da nire lana, da nire ikaskide batzuen lana, eta beraiek pastelaren asunto hori ez zuten asmatu.
bakarrik zeuzkaten horrelako keinuak. Eta aurrek asmatu zuten, hau pastel bat dirudi. Eta pauso guztiak aurrek asmatu zuten. Neri hainen geniala iruditzen zait, zuzenean aurkezten dizuedala horrela. Baina aurrek badaukate beste pertzepzio bat eta asmatu ditzakete gauza oso politak. Bigarren pausoa, pastel hori moztuko dugu. Orduan, behar dut norbait, baita ere pastela mozteko. Venga, animatu. Eskerrik asko. Lagunduko diogu denen artean. Orduan, denek egingo dugu keinua, mozteko keinua. Bukatzen denean zati horietako bat, mozketa egongo da, eta berak hemen moztuko ditu. Urrengo pausoa izango litzateke zati bakoitzari kolorea ematea. Orduan, norbait aterako genuke baita ere eta kolorea emango ematera. Lehenengo zatia, ea berdea zen, ze lio bat daukagu hainbestetan errepikatzen dena. Eta hor ateratzen da pixka bat forma, ze forma daukan obra honek. Eta, denboraz ez gabiltzan ez oso ondo, ez dut egingo, baina jakin dezazuen agian handiagoentzako nola landu daiteken hau. Keinuekin oso infantila iruditzen baldin bazaigu, beste era bat dago eta da ari melodikoa eginez. Musikosofian hori da erabiltzen duguna. Egingo dizuet adibide bat, eta gero prozesua berdina izango litzateke. Azkenean forma eta gero espresioa lantzea. Espresioa ja landu dugu era honetara. Baina, musika desberdinekin egin daiteke nahi dugun bezala.
dena entzungo, baina beste aukera bat da, bale? Txikiekin ezin daiteke egin, baina handiagoekin bai. Eta honekin, gaurkoz bukatuko dut. Eskerrik asko.